Esan deutxu edenez, Bizkaiko Foru Aldundiak aurreko urteetan izan dauan lehentasun beragaz hasten dau 2015 urte hau ere. Enplegua eta jarduera ekonomikoa sortzea. Hori da gure prioridadea. Gure helburu nagusia 2015 urterako. Eta lan izango da, lanik ez daukien pertsonak dagozen bitartean. Gure izan dabe, Bizkaiko Foru Aldundiak ezin dau, berez, dekretuz enplegua sortu. Ez dau boletinaren bidez enplegurik sortzen. Baina behar diran baldintzak sortzen lagundu aldau, aldundiak, pertsonak eta enpresak lan hori sortu dezaten. Eta horretan ari gara, ekintza zehatzak hain zuzen. Gaur iragartzen deutsuet, Bizkaiko Foru Aldundiak 13 milioi euro erabiliko dauzala, enpresa barriak sustetako 2015 planareako. 15 milioi euro horrek, jarduera ekonomikoa sortzeko, enpresak martxan jartzeko eta enplegua sortzen laguntzeko izango dira. Atzotik, astelenetik, enpresa proiektu berritzaile bat garatu dutauan edozeinek, Bizkaiko Foru Aldundia dauka aliatu bezala. Aurrekontu horren gehiena, ia 10 milioi euro, enpresa berritzaileak sortzeko izango da. Aurrekontuaren gainerakoa, industria sortzailearen arloan, ekintzailetza bultzatzeko erabiliko da, barrikuntza sozial eta ekonomia digitalerako eta eskualdeak eta merkataritza suspertzeko ere. Laguntzok gehienez, 70%an estaltzen dabez enpresa proiektu barriaren garapenaren ondoriozko gastuak. Gainera, ahazteko ahalmena altua daukien proiektuetan, portzentaj hori 80% arte igoten da. Badakizuenez, Bizkaiak etorkizun sektoren alde egiten dau. Gazteakaz lotura estua daukien sektore barrien alde ere, industria sortzaileak sartzen dira hor adibidez. Aurten, industria horrek 1,2 milioiko diru kopurua jasoko dabez Bizkaia sortzailea programaren barruan. Edo ekintzaileak txakaz eta barrikuntzagaz erikusie daukien sektoretan ere gure asmoa jartzen dugu. Ekintzailetzako eta gizarte barrikuntzako programetan 800.000 euro sartuko doguz. Eta 600.000 euro bideratuko dira Bizkaia digitala internet industriala programarako. Azken programa hau, pasadan urtean jarri zen martxan, eta haren helburua da gauzen internet Bizkaiko enpresen prozesu, produktu, zein zerbitzuetan implementatzea. Ikusten dozuenez, lurralderako aberastasuna sortu aldaben oraingo eta etorkizuneko sektore guztietan parte hartu nahi dau, edo baldintzak jarri nahi dauz Bizkaiko Foru Aldundiak. Eta era aktiboan gainera. Eskualdeak eta merkataritza suspertzeko ekimenak ahaztu barik. Horretarako, eurten 650.000 euro sartuko dira. Horrek dira, beraz, laburbilduta, 2015 urterako ekintzailetzaren arloan ezarritako jardun ildo nagusiak. Ganera, ekitaldi honetan zehar, enpresa barriak sustetzako 2012 eta 2015 planagaz, lotutako beste ekimen batzuk ere publiko eta azalarazi egingo jatzuez. Funtzionetan dagoen plan bat da. Bizkaia krisitik ateratzen laguntzen dagoen plan bat. Bizkaitxerrei laguntzen emoten ari den plan bat, eta hori da guretzako garrantzitsuen hain zuzen. 2012tik gaur arte plan honek izan dauzan emaitza batzuk ere aurreratu deutzu edazlen, eta oraingoan euskeraz esango deutzuetaz. Hor, ikusi zeinki esan dako datuak, 989 enpresa izan dira ekimen honen onuradun. Ekimen honarrei esker 4.800 lanpostu inguru sortu eta mantendu dira, enpresek eurek emondako datuen arabera. Aldundiak 227 laguntza emondauz enpresa proiektu barritzaileentzako eta 103 enpresa barritzaile sortzen lagundu dau. Kapitala injektatu dau 23 enpresa finantzetako eta beste 33 espazio bat emondautzie euren enpresa mintegi foralen baten. Ia 4 urte honetan Aldundiak sormen sektoreko enpresen 75 proiektu bultzatu dauz, eta Bizkaia digitala programa estrenatu barriak, igaz abian jarri zanak, 16 enpresa proiektu gehiago garatzen lagundu dau. Ekintzailetzaren eta barrikuntza sozialaren arloan, innovazio soziala esaten denan, barriz 36 proiektu sustatu doguz. Eta 107 negozio ekimen jarri dira martxan eskualdeak suspertzeko asmoarekin. Zifrak, beraz, esaten da bena da, Bizkaiko Foru Aldundia modu aktibo horretan gabiltzala barrikuntza arloan eta enplegua sortzeko asmoarekin.